Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu grafikoki adierazitako funtzio baten azterketa. Eta horretarako daukagu horrelako egoera bat adierazten duen grafiko bat, edo problema bat. Amaia, larun batean goizeko bederatzitan atera zen bere etxetik liburutegira joateko. Amaia, goizean zehar egon zen ikasten liburutegian, eta gero bere amonaren etxera joan zen bazkaltzera. Arratsaldean lagun batekin geratu zen, eta elkar paseatzera joan ziren. Paseatzen ari ziren bitartean, Amaia estutzea liburutegian utzi zuelaz ohartu zen. Beraz, bi lagunak azkar joan ziren liburutegira estutzea eskuratzera. Ondoren, gaixorik zegoen lagun bat bisitatzera joan ziren biak. Bisita bukatutakoan, Amaiak autobusa hartu zuen eta etxera bueltatu zen. Egoera hau irakurrita edo problema hau irakurrita egiten dira galdera batzuk. Eta guk egin behar duguna da aztertu funtzio hori, egoera hori adierazten den funtzioa, grafikoki adierazitakoa, galdera batzuei erantzuteko. Kasu honetan ditugu, ikusten dezutenez, ordua aldagaia is ardatzean eta beste ardatzean distantzia, kilometrotan adierazita. Beraz, hasiko gara galderei erantzuten. Zenbat denbora eman zuen Amaiak bere etxetik liburutegiraino joateko? Ikusten badugu hemen, bederatzitan atera zen bere etxetik, eta hasiera batean liburutegira juntzan. Beraz, zenbat denbora eman zuen Amaiak bere etxetik liburutegiraino joateko? Hemen ikusten dugunez grafikoan, bederatzitatik 10etara. Hasi zen ibiltzen etxetik liburutegiraino. Beraz, eman zuen ordu bat liburutegiraino joateko etxetik. Zein distantzia dago Amaiaren etxetik liburutegiraino? Hemen baldin bada zen behatzitan etxean zegoela eta hemen liburutegian 10etan. Beraz, distantzia adierazten du hemendik hona. Beraz, 3 kilometro izango dira. Vertikalki 3 kilometro. Zenbat denbora egon zen ikasten Amaia liburutegian? Hemen ikusten dugu lerroa horizontala dela. Horizontala denez, espazioa berdina izango da, konstantea. Leku berdinean egongo da. Lehen adibidez, lerro zuzen bat zen, ikuste zute, baina inklinatuta. Hau da, abiadura konstantez zijoan liburutegiraino. Baina hemen, lerro horizontalak esaten digu ez dela mugitu. Hemen dagoelako espazioa. Beraz, zenbat denbora egon zen ikasten Amaia liburutegian? 10etatik 12etara ikusten dugu, egon dela 2 ordu liburutegian. Noiz iritsi zen bazkaltzera Amaia bere amonaren etxera? Ikusten dugunez, liburutegitik gero joan zen amonaren etxera bazkaltzera. Atzeraka egin du. Baina zenbat egin du atzeraka? Egin du kilometro bat, baina galdera zein da? Noiz iritsi zen bazkaltzera Amaia bere amonaren etxera? Hemen iritsi zen bere amonaren etxera. Hau da, 12:30. Usten dugu, hemen, justo puntu honetan, ordua da 12:30. Noiz geratu ziren Amaia eta bere laguna elkar paseatzeko? Hau da, bazkaldu eta gero, lagun batekin geratu zen paseatzera joateko. Hemen ikusten dugunez, lerroa horizontala da, espazioa berdina da. Beraz, hemen egongo da amonaren etxean.
tarte honetan. Beraz, hemendik atera da amonaren etxetik, eta konstanteki, doa abiadura konstantez, eta hemen geratu zen bere lagunarekin elkar paseatzeko. Beraz, noiz geratu zen ziren Amaia eta bere laguna elkar paseatzeko? Ba, arratsaldeko 4:00, edo 16 ordutan. Ondoren, ohartu zen Amaia estutzea utzi zuela liburutegian. Beraz, noiz eskuratu zuen Amaiak estutzea liburutegian? Ba, hemendik ona paseatzen egon zen bere lagunarekin. Hemen. Bai? Beraz, joan ziren hemen liburutegira. Liburutegia dago justo leku honetan. Bai? Espazioaren 3. kilometroan. Beraz, noiz eskuratu zuen Amaiak estutzea liburutegian? Ba, hemen ikusten da argi 4:30 eskuratu zuela. Ondoren, gaixorik zegoen lagun bat bisitatzera joan ziren biak. Ikusten dugu hemen, justo liburutegitik junztirela, abiadura konstantez, gaixorik zegoen lagunaren etxera bisita egitera. Beraz, zenbat denbora iraun zuen gaixorik zegoen lagunari egin zioten bisitak? Ba, hemen ikusten dugu, justo momentu honetan daude bere lagunaren etxean. Gaixorik zegoena, espazioa berdina da, ez dira mugitu, beraz. Zenbat denbora iraun zuen gaixorik zegoen lagunari egin zioten bisitak? Ba, hemendik ona. 6:00 6:30, hau da, ordu erdi iraun zuen gaixorik zegoen lagunari egin zioten bisitak. Zein distantzia dago liburutegitik gaixorik dagoen lagunaren etxeraino? Ba, liburutegia baldin badago altuera honetan, eta gaixorik dagoen lagunaren etxea dago altuera honetan, hau da, 3 kilometroan dago liburutegia, eta 4. kilometroan dago gaixorik zegoen lagunari egin zioten bizitak, ba, distantzia liburutegitik gaixorik dagoen lagunaren etxeraino izango da justo 3. kilometrotik 4. kilometrora kilometro batekoa. Kilometro batekoa izango da distantzia. Eta zein distantzia egin zuen Amaiak autobusean bere etxeraino? Gero, bisita eta gero, Amaia autobus hartu zuen etxera bueltatzeko. Beraz, hemendik ona, ze distantzia egongo da? Ba, 4. kilometrotik 0 kilometrora, erreferentzia delako bere etxea, izango dira 4 kilometro dago Amaiaren etxetik bisita egin zioten lagunaren etxeraino. Edo autobusean egindako distantzia hori. Bale, ba, hau da, grafikoki adierazitako funtzio baten azterketari buruz, horri buruz, jakin behar dezutena.